Banago dantza munduan, baina nire batzutan egonen naiz ere film moduan dantzari eta ere batzutan grabazioak ere egite ditut, orduan banago pixka bat mundu asko hartzen. Eta niri gustatzen zaidana da dena nahastea eta disiplina ezberdinekin nola kreazioak egin daiteken eta nola gauza oso politak eta oso interesgarriak atera daiteken. Orduan, ekimen bat egin behar genuen, eta pentsatu nuen antzerki bat, ezakitze, eta eske ilun bera gertu zen. Eta hasi ginen antzerkia prestatzen. Larunbatean, Bortzirietan eta Urumealdean izandako euri jasek kalte handiak utzi zituzten beran, Lesakan eta Aranon. Azken horien kontura, Nafarroako gobernuak erabaki du premiaz eskatzea Espainiako gobernuari 3 udalerriok hondamendi eremu izendatzea. Gainera, Estatuak Nafarroaren eskaera onartzen duenean aplikatu beharreko zerga salbuespenak eta konpentsazioak prestatzen hasi da foru gobernua. Halaber, Lurralde Kohesiorako departamentua foru arau bat lantzen hasi da, kaltetutako udalerriak zein aplikatu beharreko zerga salbuespenak eta konpentsazioak zehazteko. Bestalde, Gipuzkoako hainbat herrik ere bat egin dute hondamendi eremu izendatzeko eskaerarekin. Hondamendi eremu izendatzeaz gain gaurko Nafarroako gobernu bileran ere hainbat diru laguntza onar ditzakete Aranorentzat, Lesakarentzat eta Berarentzat. Gipuzkoan bestalde Hernanik, Urnietak eta Ereñotzuk Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu diote hondamendu eremu izendatzeko baita ere. Une honetan Hernaniko Fagoiaga auzoan aurkitzen gara, ibaia nahiko lasai dagoela ikus dezakegu, baina asteburutik ondorioak latzak izan dira bertan, izan ere hemen ibai bazterretan ibai bazterra janda ikusten ditugu lokatzez beteta eta adarrez beteta. Gainera Ereñotzu goikaldean dagoen auzotik barrena ibaiak zuhaitz handi hau ekarri zuen eta hemen bertan gelditu da. Hemengo herritarrek esan digute asteburuan euria hasi zuelarik ibaiak dena gora egin zuela eta hemen atzean dagoen irla ere estalita gelditu zela. Baina goiz hartan zan, baina zan dena loia eta barbolak eta dena. Atera zan, atzi hartan, ateratzea betiko tokin. Eta hemen txeondo ginen, bildurrez, ze pasako zen, ez ginen, neka izpai deitu nion goizuetat esan zien ez. Hemen ondo dago. Baina bera nola goizian etortzean, goizeko 6, baina hemen zan Aranoko aldi hortatikan, baldiakin botatze bazuen bezala, menditikan. Baina kriston gualdiak. Eta izan dena menditikan etorri alako. Etorri da Manduiko alieketik eta Arano gehien ezeatu da. Munduko Bankuaren ikurra ageri da egunotan BEK erakustazokaren atarian. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Nazioarteko hainbat erakunde pribatu eta publiko elkartu dira eta klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzen dabiltza. Azalpenak baina, errealitateak baino ponposoagoa dirudi. Protestengatik ez balitz, inor gutxik esango luke itzal erraldoiko erakunde baten jarduera bat garatzen ari dela bertan. Bilerako ateak goizeko 8:30 iraki zituzten atzo eta ordurako zuten protesta deituta Euskal Herriko eskubide sozialen gutunak, Euskal Herriak kapitalari plantok eta jauzi ekosozialak. Hainbat eragile sozialen babesa jaso dute. Klima larrialdiari aurre egiteko negozio nitxo berri bat saltzera etorri direla, tekno-optimismoan oinarritutako soluzioak ematera, eta lobby energetikoen eta elite ekonomikoen artean negozioak egitera, horrela simple azalduta horretara etorri dira,
justo beraiek izan direnean krisi honetara ekarri gaituzten erantzule nagusienetariko batzuk, eta ikusten dugu, soluzioa ezin dela etorri teknologiaren aldetik bakarrik, eta bestelako eredu eta politika publikoak behar ditugula. Gabon, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren mahaia bildu zuen iragan ostiralean gainerako erakundeekin eta sektorekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko. Udan Arbeo. Lehorteak eta klima larrialdiak lehen sektorean izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzte nekazaritza eta klima aldaketaren mailan lehen sektoreko profesionalek unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezio igoera dela eta edota azken hilabeteetan egon den ur faltagatik. Testuinguru honetan hainbat proposamen eta neurri hartu dituzte esate baterako eraginkorrean ureztatzeko eta animalientzako bazka ekoizpena handitzeko eta autokontsuma sustatzeko. Eta protestak izpide 78 greba egun egin dituzte Bizkaiko zahar etxetako elako langileek eta atzo goizean lortu zuten akordioa patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute hileko soldata 1.460 eurotik 1.800 igotzea 2025erako. Horrela, Gipuzkoan UGTek gutxiengoan lortutako hitzarmena baino hobea erdietsi dutela azpimarratu zuen elak atzo eguerdian Bilbon. Elarekin batera, UGT sindikatuak ere sinatu du akordioa. Astelenarekin abiatu zuten Gaude eta Gorabide zaintza zerbitzuen elkarteek astebeteko greba. Goiz honetan protesta egin dute Bilbon. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue Andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiek. Eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik euren aldetik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan, eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin bat. ELA, LAB, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek gaurko eta biharko grebara deitu dute Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, hala langileek aurrera pauso bat ematea erabaki dute. Soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena edo. Bai, daroagu 20 maila negoziazio aldetik eta patronalea hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Akordio historikoa da lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Comisiones eta ESK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu behingoz bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela esku hartze soziala osatzen dugun langileokin hitz egiten. Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. STR-ren jagon izango da Euskal Eskola Publikoaren jaiaren abesti ofiziala. Ekainaren 4an egingo dute jaia Mungian eta urtengo festaren jagon Eskola Publikoa lelotik abiatuta zaintzaren, babesaren eta laguntasunaren kontzeptuen ildoak jorratuko ditu. Zarretan aipatu ez, baina beti danik hemen gaude. Hizkuntza batek irakatzi ziola,
herri bati nahi gabe. Urtez urte zure begidara begira, egon arren beste hamaika etorriko dira. Ze argi dago oso harro zaudela, denon izatearen aukeraz. Hazen hasi naiz zure desiraz, da sortzen hasi naiz zure irriaz, da jantzen hasi naiz zure ideia. Elgar, jagon, zuregatik ni naizelako. Elkar jagon, ozen nago. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Larun batean, Bortzirietan eta Urumealdean izandako eurillasek kalte handiak utzi zituzten beran, Lesakan eta Aranon. Azken horien kontura, Nafarroako gobernuak erabaki du premiaz eskatzea Espainiako gobernuari 3 udalerriok hondamendi eremu izendatzea. Gipuzkoako hainbat herrik ere bat egin dute hondamendi eremu izendatzeko eskaerarekin. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako eurillasa bortitzek uholdeak eragin ditu beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan Astazelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen, eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan. Bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luis Ibatek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa, eta jendartea bisatu, bomberokin egon, eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira, eta ordua ere alakoa zen, gauez, eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar, eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Euria ari badu ere, lehorteak eta klima aldaketak lehen sektorean izan ditzaken ondorioak aztertzeko bilera egin dute sektoreko ordezkariek eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zenbait erakundek. Eusko Jaurlaritza buru, lehendabiziko aldiz elkartu ziren eragile guztiak nekazaritza eta klima aldaketaren mailan. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila bildu du. Aurre ikuspenek sektorari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako.
Lehorteak eta klimaldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondoriok aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago, eta abereen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero, uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez, egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetze maila 70%tik gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Munduko Bankuaren ikurra gerida egunotan bekeko atarian. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Bien bitartean, protestak egiten ari dira. Politika arloan abortuaren legearen erreforma gauzatzeko galdegin die Monterok erkidegoei. Gutun baten bidez jakinarazi die Berdintasun Ministerioak autonomia erkidegoei. Ministroak gogorarazi die kontzientzia eragozleak ez diren profesionalak izan behar dituztela. Horregatik, emakumei abortatzeko eskubidea bermatzen dieten sendagileak kontratatzeko deia egin die. Todas las mujeres en España tienen derecho a practicar una interrupción voluntaria del embarazo en el hospital público más cercano a su domicilio. Y esa ley tiene que ser aplicada y no valen excusas para no aplicarla. Protestekin jarraiki atzo Bizkaiko zaretxetako elako langileek lortu zuten akordioa patronalarekin. 2 urteko lan gatazkaren ostean lortu dute soldata 23% igotzea 4 urtean. Araban berriz, lehenengo greba eguna egin zuten asteartean. Sindikatuek Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute. Era berean, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundien egoitza pribatuen baldintzak duinak izatea eskatzen dute. Bigarren lan uzteguna dute gaurkoa.
Bilbora bueltan gaude eta gorabide zaintza zerbitzuen elkarteak astebeteko greba deialdia abiatu zuten astelenean. Hala, aniztasun funtzionalaren arloan pertsonei zerbitzu publikoa ematen duten bi elkarteek gaurkoan protesta egin dute. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Dekoguz danak agortua gure itxarmenak oindala urtiek. Eta ez da honi buelta emoteko inolako proposamenik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan, eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin batzu. Fundak direla eta PNV da diputazioaren arduradun, aurrera pausu bat eman eta gatazka guzti hau konpontza bere esku dakar, orain da momentua. Dirua badagoela eta merezi dugula gainera geure dirua dala eta oinarri hau geratu da, Eta Bilboko suhiltzaileek agindutakoa ez betetzea leporatu diote udal gobernuari. Martxa bat egin dute Miribillako parketik udaletxera. Bertan, udal plantillarekin batera Juan Maria Aburtoren tokiko gobernuak negoziazio mahaian egindako promesak bete ditzala eskatu dute. Dicen que esperemos a ver si se oye mejor. Lo que os decía, Beste administrazio batzuk ordea, denbora daramate horretan lanean. Erosteko ahalmena... ELA, Comisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek gaurko eta biharko grebara deitu dituzte Bizkaiko eskuhartze sozialeko beharginak. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, langileek aurrera pauso bat ematea erabaki dute. Duinak, soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena edo. Bai, daroagu 20 maila negoziazio aldetik eta patronalea hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Historikoa da, lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Comisiones eta ESK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela eskuarte soziala osatzen dugun langileokin Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat.
Bestalde, gizon marokoar bat Euskal Herritik modu bidegabe batean kanporatu dutela, salatu dute Atxuri Harrera Sarea, Bizkaiko sos arrazakeria eta ongi etorri errefusiatuak. Eragileen arabera, atzerritarren legean kerra erabili dute era bidegabean botatzeko. Eta Zaporeak elkarteak Intxaurrondon egin zuen pasaden astean prentsaurrekoa eta Lesboseko egoeraren berri eman zuen. Zaporeak elkarteko sukaldeak kozinatu dezaketen plateren mugara iritsi dira, baina errefusiatu esparruetan geroz eta jende gehiago dago eta beraz, geroz eta behar handiagoa dago. Horregatik, Bazkidetza kanpaina abiatu dute diru eta baliabideak lortzeko. Egoeraren berri Elena Ruideazuak Zaporeak elkarteko kideak emango digu. Kaixo, Elena? Kaixo, egunoen. Nolakoa da egungo Lesboseko egoera? Egia esan oso larria. Denbora, daramatzegu ja 7 urtez, eta egia da geroz da larriago dagoela egoera, ez da hobetzen, jarraitzen ailegatzen pertsonak irlara, oraintxe bertan 2500 pertsona daude gutxi gora bera, egia da egunero aldatzen diela zifrak, baina hoxe beraz oso larria, gu beste duela 2 aste ailegatu ginen ja gure maksimora, hau da 2000 otordu ematen nahi geha, ez dakagu kapazitatea oraingoz gure sukaldean gehiago emateko, baina berez jende gehiago sartzen nahi da, eta ja kanpo beran ja 2000 baina pertsona gehiago daude. Orduan baliabide gehiago behar dituzue, ez da, zer da zehazki behar duzuena? Azkenean, guk sukaldea hasi genuen, beti esaten dugu, etxeko moduan, jugando kozinillas esaten dute nire nagusiak. Hasi ginen, 2000 pertsonentzako, eta dazkagu gure putxeroak, 7 putxero eta guzti, baina karo, orain, gerozak gehiago behar dugu, hau da, 2000 baino gehiago pertsona baldin badaude, gehiago behar dugu, orduan, egin behar dugu pixkat gure sukaldearen infrastrukturaren hobekuntza edo handikuntza bat, ez? Orduan, nahi geha pentsatzen pixkat, industrializatzen edo nolabait, azkenean 2000 otordu egiteko lan handia egin behar da, beraz orain lan gehiago egin behar dugu, ordu pixkat gaude begiratzen nola alternatiba horietan, ez? Orduan gaude ja hitz egiten beste enpresa batzuk zeintzuk egiten duten tipo auzola, guntala, jangerako sukaldetan daudenak, eta pixkat zen nolako tresna edo materiala edo mekanikak edo erabiltzen dituzten pixkat baitare gure sukaldean edo inbertitzeko eta planteatzeko. Sukaldea handiago egiteaz gain ere, bazkide gehiago behar dituzue, voluntarioen lana ezinbestekoa delako. Zenbat zarete egun? Oraintxe bertan, voluntario 200, 300 nolako zer. Azkenean egia da ez dakagula voluntario zehatzak egunero, ez orduan adibidez Grezian
4 pertsona dazkagu hilabetero, 4 Euskal Herriko voluntario, eta gero guk hemen ekitaldiak egite ditugunean, azkenean provintzia bakoitzean voluntario desente dazkagu, adibidez, Bizkaitik, 100 badazkagu azkenean Bilbon, Getxon baita ere, beste Galdakao, herrietan ateratzen dira, edo Basaurin baita ere, orduan, egia da, bazkideak behar ditugula eta voluntarioak behar ditugula, azkenean, sukalde hau, inbertsio hau egiten nahi direan, esaten nahi nintzen, infrastrukturako inbertsio hori egiteko dirua eta finantzazioa behar dugu, eta hori egia da, bazkideak ematen dizkugula, azkenean, estabilitate ekonomiko bat behar dugulako, ez bai, sukalde hortan inbertitzeko, baita elikagaian inbertitzeko, azkenean 2.000-tik 3.000 pertsonara pasatzeko, arroz, pasta, txitxio, dilista eta guztik gehiago behar ditugu, olioa, su gehiago, gas gehiago, elektrizitate gehiago, orduan, azkenean gero ez da gehiago igotzen dira prezioak edo gastuak ez horregatik behar ditugu bazkideak pixkat, gastu hori guztiak beharrezkoak diela, gero ez da jende gehiago elikatzeko, gastu horiek pixkat kubritzeko. Eta nola egin gaitezke bazkide, zeintzuk dira bideak? Bai, gure webunean dakagu hor sartzen baldin bada, dela www.zaporeak.eus, hortxe dakate justo eskina batean jartzen du pestainita bat, jartzen dula aste sozio edo bazkide egin, hor klikatzen du, jendia, eta hor dakagote informazio guztia, bai dela guri bidaltzea adibidez, korreotik beraien datuak, bai webune bertan ja datuak sartzea eta ja bazkide egin, egia da, gero, badagoela jendia, igual ordenagailuarekin ez dela ondo moldatzen, eta arazia, guri aldegute deitu baita ere pixkat laguntza bilatzeko, edo guri direktamente telefonoz eman datuak, eta gur, errestazun guztiak emate ditugu, bazkenean, behar ditugulago bazkideak bai guk Zaporeak bezala, baita Lesbosen dauden errefuxiatuak. Hortxe uzten dugu informazioa, Elena. Ezakit aurrerantzean ekintzaren bat badaukazuen buruan jada antolatuta egiteko? Bai, adibidez, hilabete guztian zehar egingo ditugu ekitaldi desberdinak, baina justo Bilbon, ekainak 8 ostegunean, atxaldeko 7 erditan, egongo da Bilboko antzerki batean, antzerki obra bat, oso polita, eta, gaina gure voluntario bat egin dula, Solan eta Elkabirante deitzen dela, hitz egiten dula pixkat, voluntario baten bizimodua edo nola bizi izan zuen errefuxiatu batekin erlazioa, azkenean ezagutu ziala, gero kontaktua galdu zutela, gero berriro erlazioa hartu zuten, orduan nahiko polita da, gaina Solan dela pertsona errefuxiatu hau esagitzen ari gara pixkat obra ikustera etortzea Bilbao bertan, orduan nik uste oso ekitaldi polita edo oso egun polita izango dela baita ere, bai Zaporeak entzat, baita juten dien pertsonentzat. Elena, gertutik jarraituko dugu egiten duzuen lana garrantzitsua eta oso polita baita. Eskerrik asko gurekin egoteagatik gaurkoan. Bai, mila esker zuei beti bezala, altaboz bezala emateagatik. Hauteskundei dagokionez, geroz eta gutxiago falta da iganderako, alderdiak azken txanpan murgilduak daude eta hori nabaria da haien diskurtsoetan. Ematen diren pausuak aurrera pausuak izatea, soilik horrela bermatuko dugu eta eskubide gehiago izango dugu eta komunitate gehiago izango dugu eta askatasun gehiago izango dugu eta etorkizun gehiago izango dugu. Hori bakarrik posible izango da Euskal Herria gehiago, Euskal Herria bildu gehiago balin badaukagu. Guk ardura hartu dugu, guk aurrera egin dugu, zailtasunak zailtasun, udaletxeak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritza aurrera batera egin dugu. Eta aurrera egingo diogu, hiria hasteari amaiera emateko, eta konpaktuagoa eta berdeagoa izateko. La historia no puede tener como final el que los malos, los asesinos, los verdugos triunfen sobre los buenos. Kalitatezko enpleguak sustatzeko, teknologi enpresak, enpresa iraunkorrak. Bilboko alkatetzarako hautagaiekin egoteko aukera izan du 11 telebista. Besteak beste, etxebizitzaren prezioa, gazteen emantzipazioa eta energia berriztagarrien afera jorratu dute.
egia da auzo batzuetan, beste batzuetan baina auzo guztietan gertatzen da hori, ez? Badakigu bestaldetik 5.000 etxe bizitza hutsik daudela, eta, badatu horiek dudarik gabe harrigarriak dira. Begiratzen baditugu, ointurra izango dugu esaterako, baina beste eventu handiak ditugunean ere, ariketa egiten badugu eta sartzen bagara, ze presioa daukan logela bat benetan harrituko ginateke. Argi eta garbi geratzen dela, udalen eskumenak handiak direla etxe bizitzan eragina izateko. Eta horretan aipatzea dugu esaterako alokairuaren mugaketa, baina baita ere beharko genuke ofizina bat turismoko etxe bizitza horiek legez kanpokoak direnak horiek ere kontrolatzeko, etxe bizitza publikoak biderkatu beharko dira, asko eta asko dago egiteko. Babes publiko etxe bizitzen ratioa Espainiako altuena dela. Horri nik uste dut oso importantea da kontutan hartu behar dugula. Eta nik argi daukat gure politika izan behar da alokairu etxe bizitzen babestea. Eta gero eta gehiago egitea. Kapaz izan behar gara etxe bizitzen prezioa jeistea. Eta gero laguntza publikoa gure gazteentzat. Etxe bizitzaren arazoa konpontzeko nik uste dut gai edo tresna nagusiena izango dela baita ere enplegu duina. Etxe bizitza da arazo bat pertsona askorentzat eta gazte askorentzat, ez? Eta guk oso argi daukagu eta gure erantzukizuna da konponbideak bilatzea eta eskaintzea. Gure helburua da etxe bizitzaren afera erraztea. Badakigu zaila dela, baina aukera gehiago eman behar ditugu jendeari, gazteei batez ere, etxe bat alokatzeko aukera, ez? Gure apostua argia daukagu, alokairu etxe bizitzen aldeko apostua egiten dugu. Alokairuen presioa soldataren arabera izan behar da, eta hori da gure apostua. Etxe bizitzaren egoera Bilbon dramatikoa da. 13.045 biztanle ditugu, eta bilbotar ditugu alokatzeko etxe bizitza baten zain. Ez gazteak badela etxe bizitzarekiko kolektibo zaurgarri bat dudarik gabe, baina egia da diru laguntza horiek alokairuak tasatzen ez badira, batzutan izan ditzaken efektuak ez dira nahi ditugunak, ez? Izan ditzaken efektuak izan daitezke alokairu horiek gehiago handitzea. Pentsatu beharko genuke laguntza horietan ere, baina bestea funtsezkoa da. Ez badira alokairuak tasatzen, ez badaude etxe bizitza publiko, ez bada bestea izango dira partxeak. Guk abian ipini dugu La Perrera inguruan, zerbitzu, Eusko Jaurlaritzagaz adostuta, zerbitzu berri bat emantzipaziorako laguntza emateko. Guk han La Perrera nahi dugu eremu berezi bat gazteentzako eta eremu horretan behar den orientazioa, behar den laguntza emantzipazio hori laguntzeko. Hori da martxan ipini dugun zerbitzua, gaz zerbitzua. Gaztentzako oso programa berezia, haiei zuzenduta arraigo programa. Gazteak auzoetan geratzeko. Gero, alojamientos dotacionales. Etxe bizitza txikiak, bat edo bi pertsonentzako, 3-5 urteko epea egoteko alokairu merke baten truke, ez? Eta gazte solidarioak programa ere badaukagu, ona etortzen diren gazteak alokairu merke bat daukate, baina horren truke lan soziala, egin behar dituzte auzoetan. Egia da laguntzak ondo daudela, laguntzak beharrezkoak dira, baina arazoa estrukturala da. Azkenean laguntzak oso mugatuta daude eta hainbat pertsona eta hainbat gazte geratuko dira laguntzen margenen kanpo. Orduan guk horregatik esaten dugu legeak aplikatu egin behar direla, alokairuen etxe bizitzen presioa topatu egin behar dela, eta azken finean ere daukagun etxe bizitza publikoen parkea handitu egin behar da. Udaletxearen aurrekontuak etxe bizitzaren arloan azken postuan dago. Orduan, inbertsioa egiten ez bada, ezin dira politika arloko neurri ausartak hartu. Hor baditugu elementu ezberdinak, azteko kontsuma murriztu behar da, hori dudarik gabe, bestetik sortu behar dira, energia berriztagarriak, eta azkenik hor baditugu egun ditugun multinazionalak dutela horren ardura, horren kudeak eta horretan ere zerbait egin behar dago,
Adibidez, momentu honetan, Bilboko udaletxean erosten dugun energia guztie, energia zaileak dira. Eta hori izango da, geure konpromisoa baita ere, etorkizunari begira. Eta uste dut hori oso importantea. Beste alde batetik, elektrolinera gehiago ipiniko ditugu Bilbo osoan, kotxe elektrikoak gai izateko, behar den elektrizitatea hartzeko. Ezin dugu ahaztu baita ere, daukagun laguntzak taxik elektriko gero eta gehiago ikutzea, eta momentu honetan Bilbon daukagun autobusak gero eta gehiago dire edo hibridoak edo elektrikoak. Guk Otxarkoagan adibidez, energia komunitate bat sortu dugu, oso onuragarria izango da auzokidentzat, hiriarentzat eta ingurugiroarentzat, ez? Eta horren esperientzia pilotoa espero dut hirian zabaltzea. Eta beste proiektu bat aipatu nahiko nuke oso pioneroa izan dela eta mugikortasun arloan kokatu dugu, ez? Medusa deitzen dena, eta izan da lehenengo esperientzia Espainian eta munduan esango nuke, bi operatore ezberdinak, kasu honetan metroa eta Bilbobusa, eta energia elkarbanatzen dute. Batek erabiltzen ez duen energia, besteak erabiltzen du. Komunitate energetikoak bultzatzea. Eta hori da gure apustua egia da, posible izango zen ere energia publikoaren enpresa bultzatzea, baina poliki joan behar gara, azkenean trantsizio energetikoa justua ez da egiten egun batetik bestera, trantsizio bat da eta trantsizio hori justua eta jasangarria izan behar da. Bestalde, Arabako lurralde auzitegiak erabaki du De Miguel auziko 5 kondenaturik kartzela zigorra kentzea. Ainhoa Bilbao, Iratxe Gaztel Urrutia, Iñaki Etxaburu, Josu Arruti eta Sergio Fernández enpresariak dira. Mireia Elkoro Iribe Durangoko EAJ-ko alkategaia elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Bere esanetan, Durangoko udal gobernuak proiekturik gabe gobernatu du azken legegintzaldian eta nora ezean jardun duela azpimarratu du. Oso ona, eta nik uste dut arrakastaren klabe zehatz bat dagoela, ez? Eta da guk programa herritarrekin egin dugula, Durangarrak entzuten. Orduan, nik uste dut beraiek ere ikusten dutela, ez? Nolabait beraien beharrak hor jasota dagozala, eta jasota egoteaz gain irtenbideak planteatzen doguzala, ez? Gainera, inkesta ikusi gendunean, Durangon egin zen inkesta bat otsailean izan zala, eta bertan agertzen zen adibidez, ez? Zein zen azpiegiturarik beharrezkoena. Eta argi eta garbi ikusten zen, ez? Osasunarekin erlazionatutako azpiegiturak eskatzen zirela. Orduan, argi dagoena da, harrera ona daukala, horregatik, ez? Euren beharrak jasota dagozalako eta euren beharrei erantzuna emoteko dagozalako proiektu eta ekintza guztiari. Azpimarratu du beren herri programak karrera oso ona izan duela herritarrekin batera egin dutelako eta nabarmendu du herriko 2 osasun zentroak ospitale berri eta bakar batean barne bilduko dituztela, modernoagoa eta irisgarriagoa izango dena. Nahiko arduraz. Egia da 2019an guk hauteskundeak irabazi egin genituela,
baina beste bi talde politiko elkartu egin ziren gu gobernutik nolabait ateratzeko. Eta ia da, gobernatu egin dutela, baina proiekturik gabe. Eta orduan ikusi izan duguna 4 urte hauetan izan da purbatu dal gobernua, purbat nora ezean, norabide zehatzik gabe. Orduan arduraz, eta ardura hori oraindik handiagoa da, orain 4 urte pasata ikusten dugunean oraindik proiektu zehatzik ere ez dagoen. Eta kultura arloan Nafarroako eskualdunak elkarteak erakusketa bat ondu du Irulegiko eskuari eskainita. Aurkekuntza arkeologikoaren balio artistikoa aldarrikatu nahi du elkarteak honekin. Aste honetan kultur aniztasunaren eguna izan da Iruñean eta harrera instituzionala egin die alkateak hainbat elkarteri. Bestalde, hainbat eragilek salatu dute Sanferminetako aniztasun jaigunea jartzeko izaten ari diren trabak. Kultur aniztasunaren nazioarteko eguna dela eta Iruñeko udalak kultur aniztasuna ospatu du hainbat kultura elkarteri udalean harrera eginez. Bertan izan dira Latinoamerikako eta Europako elkarteetako ordezkariak, Iruñeko herritarrei beren kultura eta bizimoduak zabaltzen. Quiero aprovechar un día tan relevante como es hoy para valorar y resaltar la enorme e indispensable aportación que hacéis los inmigrantes a nuestra sociedad, a la sociedad de nuestra ciudad, de Pamplona y de Navarra, que muchas veces no es suficientemente reconocida. Tamalez, zaldi berean, Sanferminetako aniztasun gunea osatzen duten taldeek salatu dute aurtengo bestetan ez dela aniztasun gunerik izanen, Navarra sumarekin akordioa lortzeko ezintasuna izan dutelako. Esta legislatura no consensa. Es prioridad o, digamos, es potestad del ayuntamiento designar o quitar. Y ellos designan, ellos se lo compran, se lo guisan, se lo comen y se recogen el vuelto. Es decir, no toman en cuenta al pueblo, como dice, unos Sanfermines para el pueblo, pero sin pueblo. Salatu dute ere Navarra sumako Labairu zinegotziak Larruna parkea izendatu duela aniztasun espaziorako. Baina atzera bota behar izan dute alternatiba hori ez delako bideragarria. Zapore gazigozoa beraz aniztasunaren egunaren astean. Kiroletan berriz bizitur jaialdia iritsiko da Gasteizera ekainaren 4ean. 2023ko turrari ongietorria emateko eta bizikletaren erabilera sustatzeko jaialdia da. Azkenean ikaragarria da, ez? Ikusi dugu hemendik Euskal Herriko itzulia ateratzen denean, oso polita dela eta orain Frantziako turra izatea, txirrindularitzan munduko eventu handiena dena, ikaragarria da, bai.
Euskal Herrian abiatuko da Frantziako turra eta lehen 3 etapak osoki Euskal lurraldeetan izango dira. Horregatik, Euskal Herria mundura egitasmoa aurkeztu du Gure Eskuk. Uztailaren hasieran aukera ederra izango dugu Euskal Herriko 7 lurraldetako herritarrok kalera atera eta guztiok batera herria osatzen dugula argi esateko. Mundu osoan ikusgaitzaten eta uler dezaten erabaki nahi duen herria garela eta hori lortu arte eskutik helduta lanean jarraituko dugula. Udal hauteskundei lotuta turismoa asko hazi da Bilbon eta horrek zuzeneko eragina du etxebizitzaren garestitzearekin eta turistifikazioarekin eta egoera horri aurre egiteko turismo jasangarria bultzatu behar dela dio Bilboko udalak. Entzun ditzagun alkategaien proposamenak. Bilbon nahi dugun turismoa izan behar da kalitatezkoa eta gastronomia eta kulturari lotuta. Beste aldetik nahi dugun turismoa izan behar da intrusiboa izan barik. Hori da geuretzako oso important. Horregatik geure lehen begirada ez da turismoa, geure lehen begirada da Bilboko biztanleen behar izanei erantzuna emateko. Kapaz izango gara gero eta turismo gehiago edukitzeko eta horrexegatik kontutan hartu behar dugu biztanleen behar izanak turismoz aparte babestu izan behar direla eta horixe da gure lehentasuna. Hortik aparte, pentsatu behar dugu gaur egun turismoa suposatzen duela geure barne produktu gordinean uneko iaia 8, horrek esan nahi du turismoen atzean badagoela garapen ekonomikoa alde batetik eta baita ere enpleguaren sormena eta horrexegatik nik uste dut babestu behar dugula. Baina baita ere kontrolpean jarri behar dugu turismo hori hain intrusiboa ez izateko. Bai, bultzatu behar da turismo jasangarria. Eta egia da, Bilbo azken urteotan interesa sortzen ari da eta pozgarria da. Pertsonak gure gana etortzea eta gure hiria ezagutzera, ez? Baina oreka bilatu behar da. Eta turismo jasangarria aipatzen dugunean, horretaz ari gara, ez? Bilbotarren bizitza eta turisten bizitza orekatu behar da, elkar bizitza jasangarria izateko. Beraz, aktibitate turistikoa arautu behar da, denon elkarbizitza hobetzeko. Guk esaten dugu edo gure turismo eredua orekatua izan behar da. Hau zer esan nahi du, ezin dugu apustu guztia edo fokoa jarri nazioarteko turismoan, baizik eta indartu edo babestu behar da hurbileko turismoa. Guk horregatik gure turismo eredua orekatua izan behar dela planteatzen dugu. Eta egia da, oraindik turismoa ez dela arazo oso larria, baina irtenbideak ez baditugu maiz hartzen, arazo larria edo larriegia bihurtu alda. Turismoaren arloan, adibidez gu planteatzen ditugu 2 neurri. Lehenengoa, tasa turistikoa ezartzea, eta bigarrenik pisu turistikoak kontrolatzea. Bilbon, pisu turistikotik 40% ilegalak dira. Ez dituzte baldintzak betetzen. Orduan guk uste dugu udaletxetatik kontrolatu egin behar direla. Eta badirudi martxan jarri dela, turismoko bola hau, baina kudeatu gabe, jakin gabe nora goazen, eta bereziki harrigarria da, kontuan izan da, esaterako Donosti gertu dugu, badakigu sagrtatu duen, ez da zerikasia badugu horretan. Eginten dugun turismoa edo zer da turismo jasangarri bat, eta izan barko lerateke Bilbo ez egokitzea turistei ez, baizik eta turismo eredui egokitzea Bilbora. Hori izango lirateke garrantzitsua. Baita ere, azkenean zenolako turismoa, baina harrituta dagoena edo kontuan hartzen duena, gure kultura, tradizioak, euskara, izatea, guretzako, gurera egokitua.
ez gara kapaz jakiteko zer suposatzen duen turraren irtera geure hirian Bilbon edukitzea. Nik uste dut ekitaldi historikoa izango dela, ez dakit zenbat etxeetan sartuko gara, Europa osoan, mundu osoan egongo gara etxe guztietan, eta horrek suposatzen du izugarrizko marketingoko kanpaina izango dela. Bilbo berriro kokatuko da munduko mapa erdian, antolatzen ditugun ekitaldiekin gure asmoa da garapen ekonomikoa erakartzea, eta nik uste dut lortuko dugula baita ere turraren irterarekin. Guk ez diogu inoiz uko egingo Bilbo mapan jarriko dituen ekitaldiei. Tur oso ekitaldi potentea da, eta Bilbo mundu mailan, ezagutarazteko, ez? Eta positiboa da, erakargarria bai ekonomia aldetik, turismo aldetik, merkataritza aldetik, baina oso argi izan behar dugu, hemen ere oreka bilatu behar dela. Bai, ekitaldi handiak, baina herrikoiak eta hurbilagoak diren ekitaldiak ere sustatu behar dira. Kultura eta ekitaldi handiak orekatu behar dira, hiriaren jasangarritasuna bultzatzeko hemen ere, ez? Hau oso lotuta dago gure ekitaldi ereduarekin, eta guk filosofia berbera planteatzen dugu. Ez da apustu guztia nazioarteko ekitaldi handietan jarri behar, orekatuta egon behar dira hurbileko tokiko ekitaldi handiekin, jasangarriak diren ekitaldi motekin, hori bere oreka egon behar da. Eta tur oso adibide ona da, egia da, instituzioetatik ekonomikoki asko inbertitu egin dela turrean, Euskadin gainera zaletasun handia dago txirrindularitzaren inguruan, argi daukagu ekitaldi potentea izango dela, baina zein motatako etekinak lortuko ditugu ekonomi arloan. Ez bakarrik Frantziako turra, ez? Egia da badirela eventu handi hoien dinamika hori horretan gabitzala sartuta aspaldi, bada Bilboko eta Bizkaiko ikurra bilakatu nahi izan da hori, tu behar dugu guztiontzako aberasgarria den edo guztiontzako onuragarria den hori, ez? Saiatuko gara gero eta festival gehiago edukitzen, gero eta azkenean gero eta kultura gehiago. Baina ezin dugu ahaztu, eukiko dugula turra, eukiko dugula Bilbabeko festival, baina baita ere guk nahi dugu azpimarratu geure hirian, geure ekitaldi propioak, adibidez Basque Fest edo Bilbao Gabonak, ez da, horiek be importanteak dira bilbotarrontzak. Azkenean, ekitaldien eredua fokoa jartzen da, ia bakarrik ekitaldi handietan, eta ez da bakarrik Bilbo marka internazional bezala jartzea. Orduan guk planteatzen duguna da ekitaldi eredu orekatua, eta ere fokoa edo apustua egin behar da tokiko ekitaldi handien alde jasangarriagoak direlako. Orduan, eventuak ikusi behar dugu noren onurarakoak diren, eta saiatu behar gara Bilbotar guztion onurakoak izatea. Nik benetan esango dut ahots txikiegaz esaten dutela hori. Zegero turren aurkezpenean hemen parte guztiek egon ziren. Eta ni ados ez banau, ez naz joango ekitaldi horretara, aurkezpen horretara. Eta deno parte guztiek egon ziren hemen. Horrek esan nahi du hain kontra ez dauzela, ezta? Hori esan da, kontutan hartu behar dugu, nola ez, zelako lan baldintzak dauz ekitaldi horietan, eta guretzako hori oso importantea da, eta saiatzen gara beti baldintza horiek babesten. Udalatik saiatu behar gara, kondizio batzuk jartzea, ez, enpresa hauei, lan baldintza onak izateko eta diru iturria izateko, azkenean pertsona guztientzat, ez? Lan baldintza onak soldataren aldetik, ordutegiaren aldetik, eta importantea da batez ere gazte askorentzat, ez? Lan txiki hauek egiten dituztelako eta gure ikuspuntua beti izango da horrela, bermatu behar dira
baldintza onak beti bilbotarrentzat. Zu kontrolatu behar dituzu zeintzuk dire langileen baldintzak, zein motatako, edo etekinak edo hirian zein motatako inpaktua ingurumenaren arloan daukana, eta hori zu kontrolatu alduzu. Zibili behar gara ere, esaterako lan prekarioekin, ez? Eta Bilbok sustatzen dituen eventuak direnean edo Bilbok sustatzen dituen proiektuak diren horietan, baditu erramientak hori bermatzeko benetan sortzen diren, ez? Lan horiek ez daitela prekarioak izan ditugu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri ongi izan eta bihar arte.